arratsaldeon. Ongi entzuten zaidala uste dut. Ongi etorri denoi, Gipuzkoako dantza solte txapelketara. Hementxe Madalenaen egun batzuk pasataia, espero dut giro alai eta ederrean pasatzen ariko zaretela. Eta esan da bezala, Gipuzkoako dantza solte txapelketa ikustera etorri zarete, Ereintza dantza taldeak antolatzen duena, eta batzuk jakingo dute, besteek ez. Informazioa bizati izan ohi ditu txapelketa honek, batetik gazte mailakoena eta bestetik helduena. Orain gaztetxoen mailakoen txapelketa egingo dugu eta 7 aldera helduena. 48. gazte mailako dantza da solte txapelketa izango da oraingoa, eta ezer baino lehen eskerrak ematen hasi nahiko nuke. Hasteko antolatzaileei eskerrik asko, urtero hau posible egiten jarraitzeagatik. Montatzen ibili zareten kidei ere eskerrik asko, aupazuek. Eta nola ez, parte hartzaileei hemen denak prest daudela dagoeneko. Gaurkoan 6 bikote arituko dira, gaztetxoen mailan, esan bezala, txapelak lortzeko lehian. Zozketa bidez aukeratu hori da ordena, eta gaur ere hala egin dugu noski. Oraintxe jakingo dugu, zozketa bidez erabakitako ordena zein den. Epaimaiak aukeratu du ordena, epaimaiak egin du zozketa, hobeto esan da. Eta orain epaimaia aurkeztuko dizuet. Zuen ezkerretik hasita, Antxon Mendizabal Idoia Besada, eta Xavier Mendizabal, txalo bat, epaimaiarentzat. Idazkari lanetan berriz, Esti Iturria, ariko da. Eta bestalde, ezin musikarik gabe dantzarik egin, eta hementxe dauzkat nire alboan, Ereintza elkarteko txisturari taldeko kideak. Haiek arduratuko dira, fandango eta harinari doinuak jotzea. Eta aurkezpen guztiak egiteko dantzariak falta zaizkigu noski, beraz, oraintxe ezagutuko dugu dantzarien ordena, eta ikusian izango dituzue lehen aldiz haien traje eta estilo eta abarrak. Beraz, gehiago luzatu gabe, igo daitezela mesedez, bikote guztiak hotza gainera. Bikoteek fandangoaren pausu bat eskainiko digute orain, aurkezpen modura, eta nik bitartean bikotekide bakoitzaren izenak aurkeztuko dizkizuet. Nahi duzuenean. Naroa del Rio Tolosatik eta Zizurkildik Aner Lasa.
bigarren bikotea Maialen Aranguren eta Aiara Ezamak osatzen du Azpeitiatik etorri dira. Mila esker denei, eta orain bai aurkezpenak eginda, has gaitezke txapelketarekin. Esan bezala, lehen bikotea Tolosa eta Zizurkildik dator, Naroa del Rio eta Aner Lasa, aurrera! eta epaimaiak azken puntuak eta biltzen dituen bitartean, zuek ere zuen apustuak eta egin nahi bai dituzue, zer hartu behar duzue kontuan? Bai, lehenengotik hasiko gara. Besteak
besteak beste hainbat gauza hartzen dituzte kontuan, epaimaikideek, baina pausuak, besoak, espazioko mugimendua, alderdi artistikoa, melodia, erritmoa, akatsak ere, bale, zuek ere horrelako gauzetan fijatu eta ea, gero azkeneko sailkapenean asmatzen duzuen, edo? Estik esaten dit, prest dagoela, beraz, nahi duzuenean, Ixone Lorenzo eta Luka Serrano, bikote lezoarra, zuena da holtza.
hirugarren bikotearekin, June Aguado Bilabonatik eta Ibai Izagirre Seguratik.
eta hoietan lehena, Jone Leonek eta Lore Lizarraldek osatzen dute. Aurrera! eta bosgarren bikotea ikusiko dugu jarraian, esan bezala Azpeitiatik datoz, aurrera, Irati Aranguren eta Beñat Mendizabal.
eta saio puntuagarriarekin amaitzeko prest dago azken eta 6. eta azken bikotea. Azpeitiatik esan dugu Maialen Aranguren eta Aiara Ezama. Aurrera! eta dantzariek dagoeneko egin dute egin beharrekoa, tarte puntuagarria amaitu da. Eta bitartean, epaimahaiak puntuak zenbatuko ditu, horretarako tartetxo bat beharko dugu, eta horregatik dauzkagu hemen dantzariak prest, beste dantza bat, jandagotarinaren bat eskaintzeko. Hori baino lehen, txistulari eskertu nahiko nieke egin duten lana, izan ere 6 fandango eta 6 arinarin jo dituzte, alegiatenak ezberdinak, hala da ez da? Bera, txarabera bat, gure txistularientzat. Eta hori esan da,
Orain bai, epaimaiak puntuak zenbatu bitartean, eskatuko diegu lehen 3 bikoteei fandangoa elkarrekin dantzatzeko, eta gu bitartean entretenitutak eta gozatzen mantentzeko, eta gero gainontzeko 3 bikoteek arina dantzatuko dute. Beraz nahi duzuenean, kuadrilla, igo daitezela Oholtzara, Naroa, Del Rio eta Aner Lasa, Ixone Lorenzo eta Lucas Serrano, eta June Aguado eta Ibai Izagirre. Eta kuadrilla azpeitiarreak denak baterak dantzatuko dute. Jone Leon, Lore Lizarralde, Irati Aranguren, Beñat Mendizabal, Maialen Aranguren eta Aiara Ezama zuekin fandangoa dantzatzen. Eskuartean du sailkapena, argibideak ez dakienarentzat, lehen 3 sailkatuak esango ditugu bakarrik.
bakarrik, hirugarrenetik hasi eta lehenengora joango gara banan-banan. Beraz, hirugarren etxoin, eta horretarako hemen ikusten ditut aizpea eta kuadrilla. Sariak banatzeko norbait behar dugu, ezta? Igo daitezela mesedez, Udane Ayerbe, Aizpea Otaegi eta Xabier Mendizabal sariak banatzera. Orain bai barkatu. Prest gaude. Beraz, hirugarren saria emateko, Ereintza dantza taldearen izenean, Udane Ayerbe emango du, eta hirugarren sailkatuentzat 100 euro eta garaikurrak. Eta hirugarren sailkatuak, bikote lezoarra izan dira, Ixone Lorenzo eta Luka Serrano. Bikote hurbil aurrera. Bikain. Aizpea Otaegi Horeretako alkateak banatuko du bigarren saria, 110 euro eta garaikurrak. Eta bigarren saria, June Aguado eta Ibai Izagirrerentzat da. Bilagonara eta segurara. Hori, rifarre zabal-zabala, hauta bikotea santa zorianak. Eta guazen lehenengo postuan sailkatu den bikotearen izena-bizenak ezagutzera. Xabier Mendizabalek banatuko du saria, Gipuzkoako dantzarien biltzarreko presidentea baita bera. 130 euro irabaziko dituzte, garaikurrak eta txapeldunaren txapela noski. Beraz ezagut ditzagon izenak, Naroa del Rio eta Aner Lasa Tolosatik eta Zizurkildik. Eta sari guztiak eman ondoren eta argazkia atera ondoren, badakizue gozatua berriz gozatuko dugula. Bikote irabazleak berriz ere eskainiko digulako. Pandago eta arinari irabazleak. Zorionak bikote, aurrera, neuz.